Merkataritza hurbila eta herritarra nahi dugulako, pertsonekin eta pertsonengan pentsatuta egiteko burujabetza nahi dugulako. Tabernaria. Herritar libre eta zoriontzuen herri librea nahi dugulako. Gure lurra, eskubideak, elikadura, burujabeak nahi ditugulako. Euskal Herritar libreak ezitzeko, gure hezkuntza sistema eratzeko, independentzia. Munduaren aurrean euskaldun gisa agertu nahi dugulako eta euskal kulturak munduan bere tokia izan behar duelako. Justizia sozialean, berdintasunean eta eskubide sozialetan oinarritutako jendarte solidarioa eraiki nahi dugulako. Hemeretzian bozkatu bai. Gu argi eta garbi badakagu, para garantizar pensiones dignas, para que la política fiscal sea justa, porque para construir nuestro futuro económico y social necesitamos toda la soberanía. Egungo eredu patriarkalaren injustizia gainditu eta emakume eta gizonen arteko benetako parekidetasuna nahi dugulako. Ustelkeria, esklusio soziala, genero indarkeria, arrazakeria eta abar luzea behin betirako desagertu eta jendarte eredu berri batean bizi nahi dugulako. Gazteok eta ondoreneko belaunaldiek Euskal Herrian zoriontsu bizitzeko etorkizun bat nahi dugulako.